Bueno, atxalde hon. Imaginatz, bazkalduta gero, ja, bigarren hitzaldia, ez? Bale, arnastu, lasai. A ber, sarreratxo bat egin diate, Basque Center for Climate Change ikerketa zentrutik nator, eta hor, ingelesa pixka dominatzea izunten entzat, klima aldaketa, bai? Eta klima aldaketa, ja, jakingo ez zute, bueno, hemen daula, hitzaldiak izan dituzu honen inguruan, eta areagotzen den fenomeno bada, bai? Eta hemen Euskal Herrian eta munduko txoko guztietan bezala, guezgea ezberdinak, bai? Energia berriztagarriaren inguruan, eztabaida handia daude, bai? Zergatik, bueno, badakigulako, eta zientziak horrela dio, aspalditik gainera, berriztagarriak beharrezkoa direla klima aldaketari aurre egiteko, bai? Ez naiz sartuko detailetan zergatik eta da, baina, bueno, nik uste badaukagula hor buruan, bai, berriztagarriak klima aldaketa, bale. Baina, klaro, a ber, galdera asko sortzen dira, hau ez da teknologia bat bakarrik, bai? Hauek ez dira bakarrik haize errotak eta plaka fotovoltaikoak, osea, eguzki plakak, eta hau baina, galdera asko sortzen dira. Zenba jarri behar dira? Non jarri behar dira? Nein ere etxe ondoan ez, Bestearen ondoan? Ja, besteak berdina esaten du, eta azkenean gatazka, bai? Baina hemen eta leku guztitan. Orduan, hemen jarri dizuet, orain dela aste gutxi, honintzaen behitak, asko jakingo zuen orden, beste batzuk agian ez, bertsolari bada, eta berriako zutabe batetan, bera, zutabe gile bada, idazten du astean behen, edo zakit, bueno, amaiz. Esaten zunez, lagun batek izan zidan 2005an erabaki beharko balu Lemoizko zentral nuklearraren eta mendietan jarri nahi duten eoliko saldoaren artean, Lemoizko zentrala aukeratuko lukeela. Eta berak esaten du, hori bere lagunak. Eta honintzak esaten du, neuk ere, baietz esan nion, mina handiz, baina baietz. Klaro, nik hori irakurri nuen eta esan, no, ipala, letxe. Eta ni arabarra naiz, osea, Garoña zentral nuklearra, 40 kilometrotara linea rekta. Eta nik badakit zer den, horren inguruan eztabaida nola pizten den. Eta, bueno, Euskal Herrian eta Europan eta Estatu Espainolean nuklearren kontrako, bueno, uholde handi bat egon da beti. Eta derrepente, zuk espero zenuena eta usteko zenuena ere nuklearren kontra egongo zan hor bai, derrepente hasten da alderatzen nuklearrak edo eolikoak. Eta esaten du, nuklearrak. Ostras, horrek esan nahi du, hemen zerbait gertatzen ari dela, soziologikoki. Zergatik, gatazka horretan, ikusten duelako, bueno, eolikoak eta izatea oso impacto visual eta asko daukala, eta hortaz haratago hitz egingo dugu, gero galdera erantzutenetan zergatik, eta pertzepzio hori zergatik nondi datorren, ez? Baina, bueno, orduan, pixkat horretaz hitz egin nahi dut, eta ez dizkizuet ekarri nahi datu pilo bat. Daturen bat bai, eta gero ez badituzue ulertu galdetu. Ni ez naiz ingenieri bat, bale? Osea, galdetzen badidazue. Eta 5 megabatio jartzen baditu nire etxean edo nire auzoan, orduan, esango izuet, ezakit, esken ez naiz ingeniero bat, bai. Baina, zertaz hitz egin nahi dut? Elkarrekin hausnartu behar dugun zerbait badela, zenbat energia berriztagarri behar dugun edo nahi dugun. Hori da galdera oso oinarrizko bat. Eta jendeak erabaki behar du. Azkenean gure ordezkari politikoa dauzkagu, eta beraiek azkenean legeak egite dituzte, eta erabakitzen dute. Baina gizarteak badaki zenbat behar dugun edo zenbat nahi dugun, hitz egiten da horretaz. Bigarren galdera, zenbateraino diran energia berriztagarriak, teknologia hori zenbateraino dan bateragarria, dauzkagun beste nahi eta beharrekin. Eta zeintzuk dira horiek? Bueno, baitze ingo dugu. Eta, klaro, eolikoetaz eta hitz egiten dugunean, ez da errota bat, edo plaka bat. Nik jarri ezakin nire etxian, eta inorri ez aio inporta. Hemen benetan hitz egiten duguna da, eskala handiko, normalen eskala handiko azpiegiturak. Klaro, horrek sortze ditu gatazkak. Euskal Herrian eta leku guztietan. Orduan, zein eragin dauzkan, zein impacto dauzkat horrelako
horrelako azpiegitura handiak. Hortaz hitz egingo dugu. Diagnostiko azkar bat, eta hoi dia, aurkeztuko izkizuetan, nik uste datu bakarrak. Hemen dauzkat pilo bat, txuleta bat ekarri dut, gaur arratsaldean jarri ditut, por sakaso hemen dago lumbreras bat, eta hemen, igual hemen dauzkat erantzunak, baina bueno. Segurazki alako zerbait ja norbaitek komentatuko zizueten, ez? Emisioak, CO2, gora doaz, murriztu behar ditugu, legeak esaten du 130 murriztu behar digula hemendik 10 batera alako gauza bat, 2 hamarkadetara gutxiago jaia praktikamente guztia, eta hori nola egiten da, 2 hamarkadetan CO2 guztia murriztu behar dugu, eta hori nola. Berriztagarriak izango dira eta izango dira, gustatu edo ez, bide horretan eukiko dugun teknologia bat. Gustatu edo ez. Baina energia zitze ingo dugu. Zergatik, energiaren modeloa, guk energia erabiltzen dugu esnatzen garenetik, oheratzen gareneraino. Ez gure gorputzeko energia, hori denbora guztian, jaiotzen garenetik. Baina argia pizten dugu, ordenagailua pizten dugu, kotxe hartzen dugu, edo zer gauzak energia behar du. Eta energia hori dator, batez ere, gure Euskal Herri honetan, edo EAen, Erkidego Autonomoan, erregai fosiletatik dator. Zeintzu dira horiek? Petroleoa eta gas naturala, batez ere. 185 inguru, horti dator. 115 inguru, zifra redondeadas, berriztagarrietatik. Eta berriztagarri batzuk guk sortzen ditugu, guk sortzen dugu elektrizitatea berriztagarriekin, eta baita ere importatzen dugu. Edo Aragoitik etortzen da pilo bat. Baina guzti hori da 115 gutxi gora bera, eta beste energia guztia, 185, ia dena, petroleo eta gas naturala. Eta esango izu, eta guk ez daukagu petroleorik eta gas naturalik, ez daukagu, ez daukagu, orduan importatu behar dugu dena. Petroleoa estatu batuetatik. Gaur egun, estatu batua dira, guri saltze digutena petroleoa. Mexiko ere bai, eta beste herrialde batzuk ere bai. Batez ere, estatu batuak eta Mexiko. Gaza, Algeria, batez ere. Eta guk hori erosten dugu, galtzak erosiko bagnitu bezala Txinatik. Guk petrolea eta gaza handik hartzen dugu. Guk badakigu sektore guztiek, etxe bizitza, garraioa, industriak, guzti horiek energia behar dutela. Batez ere Euskal Herrian eta Debagoienan ere bai, garraioa da energia gehien zurgatzen duena, gauzak eta pertsonak alde batetik bestera mugitzeko energia behar da, petroleoa batez ere, gasolina, gasolioa, eta industria. Industria ez dago industriarik energiarik gabe, gauzak egin behar dira, produkzioak behar du energia pilo bat. Eta guk daukagu Euskal Herrian, industria energian oso intensoa dena. Oso intensoa. Gure ehun industriala, guk produzitze ditugun gauzak, eta aspalditik, altzairua egiten genuenetik, orain gero eta gutxiago, baina egite ditu gauza pilo bat, energia asko behar dutenak. 180 gutxi gora bera EAen, erabiltzen dugun energiaen 180 gutxi gora bera, dijoa, garraioa eta industriara. Guk etxean pizten dugun argitxoa eta hori da minimo, anekdotiko. Importantea da, itzali argia, ni semeari esaten diot, semei, itzali argia, komuneko argia itzali, eta egiten dugu, ez? Baina hemen dagoen pastela da industria eta garraioa. Hori da, jakin behar dugun gauza bat. Eta Debagoienan, garraio asko dago, eta industria, bataz beste, EAen baino gehiago. Oso eskualde industriala delako. Pasako ditut datu batzuk. Nik uste eta aurreko izlariak hitz egin duela lurraldearen plangintzaren inguruan. Zesaten du, guazen jartzea orduan berriztagarriak. Gainera, oso menpeko gara kanpoko importazioetaz. Guk edozer energia da gai estrategiko bat. Norbaitek esaten baldin badu, ez dizut gehiago esportatuko edo prezioa handituko dut, zeiten dugu. Gauza gutxi indezakegu. Orduan, politikoki eta soziologikoki ere bada gai bat, zenbat eta burujabetza handiago izateko, guk gure energia ekoiztu beharko dugu. Edo transformatu, eraldatu.
Bueno, baino, claro, horrek eragin batzu dauzka. Orain arte ez dira ikusten eraginak. Algerian bai ikusten dira. Eta Mexikon ikusten dira. Eta hainbat lekuetan, gatazka politiko bat edo gerra bat dago. Segurazki petrolio eta gasa hor tartean egongo da. Oso gai estrategikoa da, eta geopolitika da batez ere energia iturriak dominatzea. Guk hori ez daukagu. Ez daukagu bakarri berriztagarria jarri itzazkigu gure menpekotasuna jeisteko. Beste aukera bat badago ere bai. Kontsumo maila murriztu. Zema eta kontsumo maila, gure kontsumo maila jeisten baldin badeu, orduan gure menpekotasuna ere gutxiago izango da, ez? Zema eta gehiago kontsumitu, gehiago importatu beharko ezu. Bueno, gutxiago nahi baldin badugu importatu, beste aukera bada ere, gure kontsumo maila jeistea. Baina, badakigu, garraioaren energia kontsumoa jeistea oso zaila dela, denbora guztian goraka doa. Industriarena ari da, poliki-poliki berakada bat egiten, Europan batez ere, Lau minutu, Unai. Baina garraioa oso zaila da aldatzea. Osea, da, erdera esaten da mesela, el talón de Aquiles. Bai? Gure energia ereduan, garraioa da gauza bat oso zaila aldatzeko. Baina, klaro, berriztagarriak nunbait jarri baritu, eta hemen jarri dizuet, energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak, dela dokumentu bat, legea bihurtuko dena mendeko oso gutxira, eta esaten du, azpiegitura handiak nun jarri beharko lirateken, ingurumen inpaktu gutxiena izateko, eta beste hainbat irizpideren arabera. Eta ikusten dugu, adibidez, Araban fotovoltaiko, Araba izango da, fotovoltaikoen lurraldea, nolabait, horrela dago planifikatuta, Eusko Jaurlaritzatik, eta Gipuzkoa eta Bizkaian, batez ere, eolikoak. Ez du esan nahi, leku horietatik aparte ezin direnik jarri, baina hor errestasun normatibo askoz ere handiagoa daude, azpiegitura handiak sartzeko. Bueno, eraginak. Eta eraginak askotakoak izango dira. Nik hemen galdera batzuk botako ditut. Iraultza teknologiko bat badator. Aida, gertatzen, bai? Eta hori da berriztagarrien teknologia. Igual batzuk irakurriko zenuten, egunkarietan, edo teleberrietan, gaur egun, plaka fotovoltaiko bat erostea, dala, orain dela 5 edo 10 urte, baino askoz ere merkeagoa. Txinak sortze ditu. Eta bateriak ere bai. Iaia dena Txinaren eskuetan dago. Hemen egin beharko bagenitu, Europan askoz ere garestiagok izango lirateko. Horregatik jarraitzen dugu Txinatik plakak eta bateriak eta importatzen. Baina, klaro, ja gure industria ere eraldatu beharko da. Jarraitu ahal izango dugu betikoa produzitzen? Hain energia intensoak diren ondasunak produzitzen? Segurazki ez. Edo agian bai, baina bai baldin bada erantzuna, jarraitzen baldin badego industria eredu berdinarekin, pues gure berriztagarrien edakuntza izan beharko da oso handia. Bai? Orduan, depende zein dan gure garraio egitura, gure garraio modeloa eredua, gure industria eredua, nolakoa izango den berriztagarrien eragina lurraldean ezberdina izango da. Ze gehiago edo gutxiago beharko dugu. Edatu. Eta uste dut norbaitek esan diala, jazta, sakabo. Ez? Bale. Bueno, orduan, klaro, industria gure eskualde hau eta Euskal Herria oso industriala da. Europarekin konparatuz eta munduarekin konparatuz, gea oso herri industriala. Eta gure lanpostuak asko eta asko, portzentai handi bat, industrian dago oraindik. Klaro, industria aldatzen baldin bada, industria sektore aldatzen baldin bada, nahita ez, lanpostuak ere, lanpostuen natura ere aldatuko da. Industriek ze beharko dute. Orain dela 30 urte behar zutena, gaur behar dutena, edo mendik 30 urtetara beharko dutena, segurazki oso know-how edo ezagutza ezberdina izango da. Zergatik? Berrikuntza prozesu oso azkar bat etorriko delako ere bai energia ereduaren eraldaketarekin. Orduan, segurazki lanpostu mota berriak sortuko dira. Zeintzuk? Ez dakit. Baina aldaketa batera goazela oso posible da.
Lehen sektorean nekazaritza, ze gertatuko da? Nekazaritza da hiperintensoare bai. Osea, nire aitona edo baserrian dagoenean hori ez. Baina, ni Arabatik nator edo, baina lurralde handiak dienean eta traktoreak mugitzen dira eta agrokimikoekin, eta agrokimikoa dira petroleoaren eratorriak diren gauza batzuk. Osea, gure nekazaritza da junki bat, edo behar du petroleoa, bai? Gaur egun gure nekazaritza eredua dago petroleoaren menpe, bai? Gure nekazaritza eredu intensiboa. Claro, ja ez baldin badegu hori hainbeste importatu behar, segurazki lehen sektorean ere eragin batzuk egongo dira. Nekazaritzan ere eraginak egongo dira. Nekazaritza, gure traktoreak eolikoekin mugituko dira? Segurazki ez. Plaka fotovoltaikoekin, igual hemendiko 2 urtetara, bai? Ez dakigu, bai? Amestu ezakegu. Edo jasoko dut elektrizitatea bateriekin, baina bateriekin baldin badago ere gure traktoreak eta abar mugitzen baldin badira bateriekin, elektrizitate hori ere berriztagarrien bidez nunbaiten sortu beharko da, gure lurraldean. Edo esaten dugu, ez gure lurraldean ez dugu nahi. Adibidez, honintzen beteak esango luke, ez gure mendietan eolikorik ez. Orduan nondik ekarriko dugu? Pues Aragoitik edo ez dakit nondik. Eragina beste nonbaitera pasatzen ari gara. Osa, gu jarraitu nahi dugu konsumitzen, baina eragina beste batzuek jasan dezatela. Bai? Orduan, trantsizioaz hitz egiten dugunean, trantsizio energetikoetaz hitz egiten dugunean, ere, normalean esaten da, trantsizio energetikoa justoa izan behar dela. Orduan, justiziaren gaia sartzen zaigu pilpilean. Zer da justoa? Justoa da guk kontsumitzea, baino eragin negatiboak beste nonbaiten izatea, eta guk ara ez begiratzea? Batzuk esango dute, pues bale. Beste batzuk esango dute, hori ez da justoa. Orduan, guk jan beharko dugu, eraginen bat guk ere jan beharko dugu. Izan beharko dugu eraginen bat. Oreka, bai? Eta justizia da oreka kontu bat ere bai. Eta nik uste daudela gai oso mardula eztabaidatzeko eta deliberatzeko. Zer dan trantsizio energetiko justo bat, bai? Eta nik uste dut hor utziko dudala, bale? Bai, hor utziko dut. Eta ez, lasai. Listo, eta hemen badauka txuleta, osea, nebezo gauza teknikoagoak igual baduka suertea eta baduka zuentzako erantzunen bat. Zer